Carlos. Eguerdi hon, denoi, solasaldiaren titulua ikusi baduzue, feminismorik gabe burujabetzarik ez, diogu. Burujabetza, erabakitzeko eskubidea, eta feminismoaren arteko lotura, aztertu nahi ditugu solasaldi honetan. Eta gure eskuko tideon tesia, argi asko zikon bezala, zera da, ez dagoela burujabetza zen, erabakitzeko eskubidea zitzen, iberiz, ikuspuntu feminista batetik ez da. Eta horretarako, ikuspuntu feminista hori, edo, hobesan da ikuspuntu feminista horiek, ezberdinak eta osagarriak ekarri nahi izan ditugu mahaiaren bueltara. Eztabaida sustatzeko eta batez ere ikasteko. Besterik gabe, hizlariak aurkeztuko dizkizuet. Lolita Chavez, Guatemalako Kitxe herrien kontseiluko burua da. Aurkezpen gehiago hori behar. Kitxe maila komunitatearen lurraldea defendatzeagatik jazarri dute Guatemalako estatuak eta transnazional esplotatzaileek, bere erritik ies egin behar izan du, baina ez dio sekula bere lurra eta bizitza defendatzea dutzi gari. Euskal Herriarekin eta bertako mugimendu feministarekin harreman estua dauka, eta horri esker gaur gurekin daukagu. Amalur Alvarez zuzenbidean lizentziatua da eta erabakitze eskubideari buruzko tesia bukatzea dago. Eusko Ikaskuntzako Gazte Proiektuaren koordinatzailea da eta martxoaz geroztik gure eskuko bozeramailea. Jone Etxeberria filosofian lizentziatua da eta Radondokoa dauka hizkuntzalaritza konputazionalean. Hainbat herri mugimendutako kide izan da, eta Tribuna Feministan burujabetza feministari buruzko diskurtsoa eraikitzen bere ekarpena egin du. Horregatik Bilgunetik dio bezala dago. Eta Jule Goikoetxea, ikerlari eta irakaslea da EHU, bere lanen artean nabarmendu genitzake paktatuz poesian edo demokraziaren privatizazioa saiakeran, Bizitzetan du feministari buruzko euskerazko liburu Bildumaren editorea ere bada, eta azkenan da zeresan ematen ari da, eta arratsaldean bertan aurkezpena dauka horri buruz, EAEko demokrazia patriarkala, ikerlanarekin. Azteko tituloari eutxita, feminismorik gabe burujabetzarik ez, aintzat emanez bat egiten duzuela, interio horrekin eskatuko dizuet, bakoitzak bizpahiru minututan azaltzeko zergatik zuek nola ulertzen duzuen hori. Lolita, zuzeu. Bueno, mucho gusto. No voy a seguir hablando, Kitche, porque obvio que aquí no. porque obvio estamos en un estado racista del Estado español de mierda. Allá yo siempre cuento cómo es que se entreteje toda esta nuestra expresión de vida, y me acuerdo que cuando siempre hablo y tengo que decir el de mierda, les explico por qué. Porque nosotras no solo decimos el nombre, decimos el apellido. Entonces, Yankee de mierda, racista de mierda. Espero que usted también
el apellido acá. Pero bueno, quiero inicialmente decirles que dentro de estos puentes, que también retomo a las expresiones de las hermanas que estaban ayer, y también podemos decir lo que vivimos, sí o sí van a ser sin racismos, sin exclusiones, sí o sí. Eso que quede claro y estamos. De la liberación de nuestros cuerpos, pero también de los feminismos y de las soberanías, lo planteamos desde nuestro ser cósmico. O sea, no es que solo hablemos nuestro idioma, es que tenemos un otro modelo de vida. Y ese otro modelo de vida está siendo ignorado, está siendo ninguneado, está siendo invadido por todas estas expresiones neoliberales, expresiones racistas, expresiones capitalistas y, por supuesto, obvio, patriarcales, que ahí le ponemos el límite, y por eso siempre les decimos sí o sí va a caer, eso va a caer, o sea, que no nos quede la menor duda, porque la ambigüedad aquí, la ambigüedad nos jala al patriarcal. Entonces eso tenemos que tener mucho cuidado. Entonces nosotras generalmente, y este planteamiento lo hacemos desde nuestros feminismos comunitarios, yo soy feminista comunitaria, ese tejido de acuerpamiento territorial, decimos, no hablamos solo de soberanía. Nosotras vamos un poco más allá y decimos, desde la reconstitución de nuestro territorio tierra, pero también nuestro territorio cuerpo, hacia la autonomía, en donde esas autonomías, porque antes de hablar de soberanía, vamos a hablar de autonomía territorial. Es como dijéramos aquí en Euskal Herria. No vamos a hablar solo adentro del Estado español. Queremos que nos devuelvan nuestras tierras. No solo el Estado español, sino el Estado francés. Eso, en territorialidad. Hablamos de autonomías. Hablamos de la autonomía con una soberanía popular, dejando sí o sí privilegios y cuestionando privilegios desde nuestro ser. O sea, defendemos este territorio en su expresión autónoma, plural y diversa, y cuestionamos esos privilegios. Ahí es donde los feminismos estamos tejiendo en las territorialidades. Por eso es que nos resuena un poco lo de soberanía, porque vamos un poco más allá, vamos hacia las autonomías. Bai, zutena. Bueno, aurrena, mi esker, bai, bueno, nire izenean pertsonalki eta gure eskuren izenean ere, ba, espazio bat eskaintzagatik jardunaldi hauetan, guretzako oso garrantzitsua da. Bereziki sartu gean gure eskutikan, bueno, martxotikan esan genuen ari gea kontatzen fase berri batean sartu geala, eta guretzako ba, fase berri honetan oso garrantzitsua da gaur hemen egotea. Fase berri honetan saiatzen ari gea jauzi, bueno, kualitatibo bat eman nahi dugu burujabetza prozesuan, baina kuantitatiboa barkatu, baina kualitatiboa ere, ez? Eta hortan zerrikusia handia dauka, bai, teoria feministak eta baita praktika feministak, ez? Saiatuko naiz pixka bat azaltzen zein dan, ez, gure eskutikan ba, burujabetza prozesua egiten dugun irakurketa, eta zergaitikan ba, proposatzen genuen ere izenburu hau, ez? Burujabetzarik, ez, feminismorik gabe. Bueno, guk ikusten duguna, egiten dugun irakurketa testu inguruari dagokionez, gaur egun Euskal Herrian, ba, geroz eta eragile eta mugimendu gehiago hitz egiten dugula burujabetzaz, ez? Emantzipazio eta burujabetza klabetan, gure erabaki propioen arabera gure buruak autogobernatu nahi ditugula, ez? Gure eskuren kasuan, estatus politikoaren inguruan, Euskal Herriko estatus politikoaren inguruan, erabaki nahi degula esaten dugu, baino gauza guztien inguruan, ez? Gure komunitateetan eta gure herrian, egunero
aurrez ditugune auzi guzti horiek erabakitzeko tresnak izan nahi ditugu, bideak izan nahi ditugu, ez? Bai, pentsio sistemen inguruan erabaki nahi dugu, berdintasun politiken inguruan erabaki nahi dugu, lan harremanen inguruan erabaki nahi dugu, hizkuntza politikoen inguruan erabaki nahi dugu, ez? Eta guzti hauek elkartzen dituen puntua horixe bera da, ez? Burujabeak izan nahi dugula, esan daitena, ba, gure egunerokotasunean eragin zuzena duten gai guztien inguruan erabaki nahi dugula, eskubide hori dugula gainera, eta eskubide hori baliatzeko bideak eta tresnak behar ditugula, ez? Horrez gain, urteetan, guk egiten dugun irakurketa ere, ba, urteetan euskal prozesua gai bakar bat bezala landu egin dela, ez? Elite politiko maskulino batzuen eskuetan izan diren negoziazio batzuen bitartez landu egin dena, eta gure fase berriontan guk egiten dugun planteamendua, ba, hori irauli egin nahi du, ez? Nahi du burujabetza prozesu bat eraiki, aniztasuna bermatzen duena, eta erritikan betik gora eraikitzen dena, ez? Orduan, aldiberian, ikusten dugu, ez, burujabetzarako bide asko eta anitz daudela martxan Euskal Herrian, eta guk nahi duguna da, inork bere bidea utzi gabe, denona izango den bide bat, bide propio bat, eraikitzea, ez? Eta horretarako ezinbestekoa da, behetik gorako prozesuak eta prozesu bat eraikitzea, eta harreman orekatuak eraikitzea, eta harreman horizontalak eraikitzea ere, ez? Eta hori da gure eskun fase berri honetan, planteatzen dugun filosofia, eta gero pixka bat gehiago azalduko dizuet, bain hitza ez monopolizatzearen, ba, gero pixka bat gehiago azalduko dizuet erreferendumaren aldeko herri ekimena hori aipatzen dugunean, ekimen hori aipatzen dugunean zertaz ari gara, baina azkenan filosofia horrekin planteatzen dugu, ez? Ba, burujabetza prozesu anitzen eta desberdinen arteko aliantzak sortzea, aliantza orekatuak, harreman horizontalak, eta azkenean bakoitzaren bide propioa errespetatuz, baino denona izan goden bide propio bat sortzea, hori da gure eskuren helburua fase berri honetan. Bueno, kaixo, eguerdi hon danoi, entzuten zait, bai. Iratik esan duen bezala, lehenengo eta behin, eskerrak ematea, gure esku dago hori, Euskal Herriko Bilgune feminista mai hontara gonbidatzea gati, lujo bat da, egi esan, Lolita, Madur, Jule, Iratirekin maila konpartitzea, eta bai, Bilgune feministako kide bezala nago hemen. Pena ematen dit, Bilguneko beste kide batzuk hemen ez egotea, baina dekolonitatearen inguruko beste tailer batean daude, eta, bueno, ni saiatuko naiz, bereziki ondarruko topaketetatik, 2014-tik, bi kontzeptu lantzen aritu gea, bereziki Bilgune feministan eta mugimendu feministako beste kide batzukin batera, ez? Eta izan dira burujabetza feministaren kontzeptua eta transizio feministarena. Atzo, goizeko mahai inguru zentralean, nahiak Bilgune feministaren izenean aurkeztu zuen ponentzia, ez? La ponentzia, esan dezakeguna, bizitza erdigunean jartzea burujabetza da. Jarri genion azkenean izenburua, bai? Eta bertan, ponentzian bertan, burujabetza feminista zer den edo espresatzen edo saiatu gara. Irakurriko dizut, parafo txiki hori, eh? Burujabetza feminista bizi nahi dugun bizitzaren inguruan erabakitzeko ahalmena izatea da. Eta horretarako beharrezkoak ditugun bizibideen kontrola izatea. Bai produkzio zein erreprodukzio bideen kontrola sozializatzea eta burujabetzak, gurean, hain zuzen bertatik antolatzea. Bueno, ponentzia irakurgai izango duzu laster, pentsatzen dut. Nik hemengo interbentziorako ponentzia hartu dut oinarri gisa, hori Bilguneren izenean natorrelako. Erantzunez Iratik bota duen galderari edo komentarioari, inkluso maiu inguru honen, edo eztabaida honen izenburua, ez? Feminismorik gabe burujabetzarik ez. Berez, eta
egungo errealitatea zastraituko bagina, pentsatu dezakegu, bueno, a ber, erlatiboa izan liteke. Hau da, analisi falta bat ingo bagenu, hau da, gaur egungo testu inguruarena, berez, independentzia edo hori burujabetza politikoa edo status politiko berri batek independentzia ekarriko baligu, berez eta bere horretan ez luke zertan emakumeon erabakitze eskubidea edo erabakitasuna edo burujabetza ekarri. Berez ez. Baina analisi bat egingo bagenu gaur, hemen eta orain nola gauden, oso interesgarria izango litzateke bereziki bi argumentugatik. Neiola, ez? Kurritu zaizkitena gaintzat. Bat izango litzateke burujabetzaren aldeko aldarriak aztertzea. Eta burujabetzen edo burujabetzaren aldeko aldarriak bi moduta edo ulertu ditzakegu. Batzuk izan daitezke burujabetza lurraldearekin lotutakoak, ba hemen oso argi ditugunak Katalunia edo Euskal Herrikoak, eta beste batzuk sektorialak ere izan daitezke. Atzo ere horri buruz asko hitz egin genuen, ba elikadura burujabetza, energia burujabetza, kultura burujabetza, bai, burujabetza horiek, ez? Pluralean. Oso interesgarria da, baina egia dana da gaur, hau da, hemen eta orain burujabetza horiek planteatzen ditugunean, planteatzen ditugula beti ere guztion ongizatea edo guztiok, bai, gustatuko litzaiguken bizitza hori edo bizitza jasangarri hori bizitzeko aukera izateko. Hau da, bai Katalunian eta bai Euskal Herrian instrumentalizazio bat ematen ari da. Hau da, independentziaren edo burujabetza politikoaren instrumentalizazio bat. Hau da, zergatik nahi dugu edo zertarako nahi dugu independentzia hori edo burujabetza hori? Ba, guztiok, bai, ba, bizitza duina izan dezagun, edo, bai, ba, modu askotara esan litekena, ez? Hemen Amalurrek oso ondo adierazi du, bueno, pixkanaka-pixkanaka aldaketa hori eta fase berri gisa adierazi duten horri, hemen gure eskudagok adierazten duna da, buru jabetza nahi dugu zertarako, ba, guztiaren inguruan erabaki ahal izateko. Eta guztia esaten duen ez da estatus politiko bat ola bere horretan, eta beak esan duen bezala, ez, goikoek erabakitzen duten hori, ez, guztiaz erabaki nahi dugu. Pentsio sistemaz erabaki nahi dugu, berdintasun politikez hitz egin nahi dugu, migrazio politikez hitz egin nahi dugu. Hai? Guzti hortaz hitz egin nahi dugu. Horretan ari dira, horretan ari gara, ez, buru jabetza aldarrikatzen dugun eragile desberdinak. Argi dago, gaur, hemen eta orain, hori baldin bada bilatzen duguna, feminismo hori gabe ezinezkoa izango litzateke da, ezinezkoa. Eta bigarren argumentua, eta hau da nahi gustatzen zaiten. Hemen eta orain. Norbaitek imagina dezake, Euskal Herriak adibidez, buru jabetza edo status politiko berri batekin independentzia lortuz gero, hori feministok gabe lortuko duel. Hau da, feminismo hori gabe, buru jabetzarik ez, baina feministarik gabe ere buru jabetza ezingo da lortu. Bai? Gaur, hemen eta orain, Euskal Herriko emakumeok dugun ahalduntze maila kontutan hartuta, buru jabetza ezingo da lortu gu gabe, gure indarrik gabe. Kaixo, ni esker, non bitearen gati. Bueno, eta banoa, zeia, berando asidea, a ber, jare bat ideia, azkar erantzun behar dugu, gero sakontzeko zea, aukera dutko dugu. Bale, bai, barkatu. Bueno, a ber, lehenik eta behin. Claro, buru jabetza berez, subira utza bezala ulertuta, bueno, erdi arotik datorren zea praktika eta kontzeptu bada, eta gaur daño iritsi zaigun buru jabetza mota, Lolitak esate zuen bezala hasieran, ez, abizenena patriarkala izan da, ez? Kristaua liberala eta abar, baina guri momentu honetan interesatzen zaiguna da burujabetza beti patriarkala izan dena, ez? Orduan argi dago guztion burujabetza dala helburua, ez betikoen burujabetza, eta guztion burujabetza lortzeko obviamente feminista izan beharko du. Hor, lehenik eta behin nik nahi nukeena da zer esan nahi dugu burujabetza zari denean? Zer esan nahi du buru jabetzak?
Eta nik hor, sartu nahi dut beste kontzeptu potoloa, netzako oinarrizkoa dena, eta da gobernatu, gobernatzeko gaitasuna, esan nahi du buru jabe izatea. Eta gobernatzeko gaitasuna, esan nahi du nire gorputza gobernatzeko gaitasuna, nire komunitatea gobernatzeko gaitasuna, hau da, botere mota bati buruz ari gera. Hau da, botere politikoena den zea hori, ez da politikotasuna gobernatze gaitasunarekin erlazionatu behar degulako. Hau sartu nahi dut berriro, zer bestela askotan saretzen edo, ez, desegiten dugu eta geratzen gea kontzeptu politiko oinarrizko horiek gabe, ez? Eta horregatik gobernatzearen kontzeptua nik uste laguntzen diguna, ze horrek zertara garamatza. Bueno, lehenik eta bain galdera da, bale. Zer behar dugu gure gorputza gobernatzeko? Zer behar dugu gure lurraldea gobernatzeko? Hau zergatik esaten dut, berriro ere burujabetzak lortzeko eremu bakoitzean estrategia desberdinak jarri beharko dira mai gainean, ez? Alegia, guk nahi dugu elikadura burujabetza, teknologia burujabetza, ezagutza burujabetza, produkzio sistema burujabetza, osasun sistema burujabea. Eta abar, orduan, horrek esan nahi du, berriro ere, eremu bakoitzean osasun sistema bat lortzeko, ez? Zer behar da? Horretarako behar da gaur egun dauzkagun sistema horien analisi eta diagnostiko bat identifikatzeko berriro ere. Ze motatako sistemak dira, hau da, kapitalistak dira, arrazistak dira, patriarkalak dira, beraz lehenik eta behin identifikatu behar da gaur gobernatzeko erabiltzen diren mekanismo eta dispositibo guzti horien analisia, identifikazioa, guk feminista bezala jartzeko mahai gainean ze dispositibo eta mekanismo alternatibo dauzkagun eremu bakoitzerako, ez bakarrik oroar. Ez bezik, eta eremu espezifiko bakoitzean adibidez atzo esaten zen, elikadura burujabetza. Ba, horrek esan nahi du, hasteko tamen, gai izan behar derala, definitzeko, baina baita ere mamitzeko, zer esan nahi dugun elikadurarekin eta elikadura eredu hori guk definitu eta mamitzeko, ezta? Eta hori desberdina izango da teknologia burujabetzaz ari geanean edo lurraldeaz gobernatzeaz ari geanean. Berriro ere, baita ere produkzio sistemaz ari geanean. Hau esaten dut ze guk definitu beharko dugu zer dan produkzioa. Dai? Eta zer dan erreprodukzioa. Eta horregatik esan dut diskurtsoan, hau da, badakigu diskurtsoa aldatzeko praktikak aldatu behar direla, baina praktikak aldatzeko diskurtsoak aldatzen ditugu eta pentsatzeko erak aldatzen ditugu edo akabo, ez? Eta horregatik guk diskurtso hauek burujabetzaren inguruan egon direnak hartu behar ditugu eta gure gandik definitu, hau da, feminismotik definitu, ez? Feminismotik definitzen edo definituko dugun bezala guztia, bai? Hau da, sistema produktiboa, erreproduktiboa, zer dan elikadura, zer dan osasuna, ze orain dauzkagun definizio eta praktika guzti horiek esan moduan dira patriarkalak, dira kapitalistak eta dira arrazistak eta kolonialistak. Ez da, orduan, guzti horrek esan nahi du diskurtso berriak eta praktika berriak burujabetzaren inguruan feminismotik egitea. Ez? Eta horrek esan nahi du danak, hau da, danak zuen eremuetatik, gure eremuetatik, bai, etxetik, sindikatutik, kaletik, tabernatik, eskolatik, hortikan hasi behar gala berdefinitzen zuek zer esan nahi dezuten burujabetza, burujabezatearekin alegia gobernatze horrekin, bai? Nola nahi dugu gobernatu gure gorputza eta ze behar dan eta hau da bigarren zatia ze askotan kanpo uzten dugu, ze behar dan gure gorputza gobernatzeko, gure lurraldea gobernatzeko eta gure komunitatea gobernatzeko. Eta hau esaten dut zergatik, ze hor beharko ditugu mekanismo desberdinak eta tartean koerzitiboak. Esan nahi dut ez dadila inor hasi pentsatzen burujabetza feminista dala, en fin, askotan esaten dutena paradisu kristau hori, ez, ez dagoen botere jerarkiarik eta banak eran libre eta nahi deguna egiten dugun. Gobernatzeak eta batez ere gorputzak eta herri bat gobernatzeak dispositibo eta mekanismo oso desberdinak exigitzen ditu eta tartean berriro ere koerzitiboak direnak ere. Hau azpimarratzen dut ez erortzeko diskurtso simplistetan, happy flower eta horrelako diskurtsoetan. Bai, ze berriro ere gobernatzeak gauza asko eskatzen dizkigu eta hori badakigu adibidez eskolatik pasadean, bai, badakigu eskolak prestatzen gaituela gaur egun merkatu kapitalistarentzako, baina eskolak ere erakusten digu irakurtzen eta idazten eta abar. Beraz, konplikatua da ze guzti honek osasungintzak berdina, bai, medikuak sortzeak
eskatzen du disiplinamendu konkretu bat eta abar. Eta guzti horren inguruan guk pentsatu behar dugu. Berdin zain medikuntza egiten duten feministak, berdin zain biologian dauden feministak, berdin zain mobilizatzen direnak sindikalgintzan. Osea, eremu guztietatik argi utzi behar dugu zer esan nahi dugun gobernatzearekin. Eta amaitzeko berriro ere, guzti hau egiteko feminismoak ematen dizkigu tresnak. Feminismo desberdin guztiak. Bai, ez bakarrik hemen sortutako feminismoa, baizik eta feminismo komunitarioa, feminismo dekoloniala, postkoloniala, bai, feminismo beltza, alegia, guztion artean egingo dugu hau, bai, edo ez dugu egingo, ze berriro ere, bestela ez gera burujabe izango, betikoak izango dira burujabe, eta beraz nik, eskatzen duten hemen da, hausnarriketa sakon bat berriro ere, praktikak aldatzeko, ze burujabe izateko betik gora hasi beharko gera. Bai, eta orduan betik aldatu beharko ditugu praktikak, gure praktikak eta gure inguruko praktikak eta diskurtsoak. Eta hori, noski, nola egiten da? Irakurketaren bidez, mobilizazioaren bidez eta konfrontazioaren bidez. Eta gero, garatuko dugu. Maltioz, eskerrik asko lauei. Bueno, gure eskun asko errepikatu izan dugun ideia bat da, herritarrok ez garela jabetzen daukagun botereaz. Oraindik ez dakigula, ez dugula jendearen indarrean sinesten. Ez dakigula horretan sinetsiko bagenu noraino iristeko gai izango ginateke. Eta uste dugu herri gisa aldun beharra daukagula. Eta ze garrantzitsua izan den alduntzea feminismoarentzat, feministontzat. Konbentzituta nago, alduntze feministatik badugula zer ikasia herri gisa ere boteretzeko. Zeintzuk izan daitezke, zure ustez Jone, jaso ditzakegun hainbat ikaspen? Bueno, ikaspenak nik uste asko, eta egia esan galderak bidali zizkidatenean zerrenda izugarria atera zitzaidan, baina atzoko dekolonialitatearen inguruko mai inguru, mugarri izango den mai inguru hori eta gero. Sanen buena, a ber. Beiz errepasatu bat ez, zerrena, eta a ber, ze ateratzen den. Zerrena, aipatuko izkizuet, eta bukaeran ja, pixate, hausnarketak komentatuko izkizuet. Iruitzen zait, feminismoak, mugindu feminismoak, heteropatriarkatuak bazuen kontsentsu soziala urratzea lortu duela. Azken urteetan egindako loraldiarekin odenalakoa. Horrek ez du esan nahi, azken urteetan bakarrik lan egin denik, baizik eta hamarkadak eta hamarkadak daramatzagu lan horretan. Bigarrena, burujabetza egunerokotasunean eraikitzen den zerbait dela. Burujabetza ez da zerbait hor, ez? Maiuskulan azaltzen dena eta batzuei uzten dieguna, baizik eta egunerokotasunean eraikitzen dugula. Egunero defendatu behar dugulako bizitza. Bai? Bizitza, kapitalismo heteropatriarkal, kolonialista, hau biozida da, eta guk egunero defendatu behar dugu bizitza. Bai? Biozida da, sistema hau guk egunero defendatu behar dugu, gure, eta Julek aipatu den bezala, gure bizitzako arlo guztietan, eta hori izan da feminismoaren ekarpena. Gure bizitzako arlo guztiak politizatu ditugu, eta arlo guzti horietan lan egin nahi dugu. Bai? Eta burujabetza ere egunerokotasunean eraikitzen da. Beraz, burujabetza ez dute batzuek bakarrik eraikitzen, bezik eta gu guztiok eraikitzen dugu Julek eta Amalurrek ere aipatu duten bezala. Beste ekarpen bat burujabetza feministaren gaia izango litzateke, prozesu individual, kolektibo eta lurraldean sustraitutako prozesu gisa. Beste bat denboraren kontzeptualizazioa, oso garrantzitsua. Eta uste dut, beste mugimenduetan eta nekez lantzen den gai badela. Eta atzokora itzuli da. Atzokoaren kontua, mailaren kontua. Nik uste dut, hori, lehen aipatu dudan bezala, atzoko dekolonitatearen inguruko mai ingurua mugarri bat izango dela, mugimendu feministan, eta hor argi geratu zela, hau iritze pertsonala da, bai? Bilgunen ez dugu izan, osea, gai hau lantzen asko aritu gara, horregatik gaur bilgunek ideak Mujeres de Mundorekin batera dekolonitatearen inguruko tailerra antolatzen ari gara.
bai izan dugu eta prozesuan gaude, baina oraindikan prozesua geratzen zaigu, bai? Eta iruditzen zait eta konbentzituta nago, Euskal Herriko mugimendu feminista izan litekeela. Mugimendu bakarrenetakoa Euskal Herrian, bai? Eta kanpoan ere esango nuke, atzoko mai ingurua metabolizatzeko gaitasuna izan dezakena. Hau da, mugimendu feminista, Euskal Herriko mugimendu feminista, loraldi antzeko batean gaudela esan dezakegu. Batzutan, ba hori ez, igual ilusorioa edo izan litekena, ez? Eta badakigu horren atzean zer dagoen, zer arrisku dauden, ez? Ba hori ez, monopolizatzeko, feminismoa behera ulertzeko beste modu desberdina daude, baina batzuk, ez? Bueno, betikoa, ez? Badakigu hori, arrisku hile daude, baina kapaza gara gure humiltasunetik ere autokritika moduko bat edo egiteko. Baina ez autokritika atzera egiteko, baizik eta aurrera egiten jakiteko. Eta autokritika hori ez besteri gabe kritikak hartzeko, baizik eta gu geuk ere hausnarketa egiteko. Ze mugimendu indarraldi batean kapazitatea du hori horrelako kritika bat metabolizatzeko. Horrek ez du esan nahi bere horretan tal kual hartu behar dugunik. Hau da, barne hausnarketa bati ekin alizateko eta indarrez ateratzeko. Nik uste dut Euskal Herriko mugimendu feminista dela bakarra. Eta zergatik, onaino iristeko prozesuak irakaspen izugarriak eman dizkigulako eta ez delako lehen aldia horrelako zerbait egiten duguna. Bai? Eta ez da azken aldia izango. Intersekzionalitatearen kontzeptua, bueno, bilgune feministan dakizuen bezala, bueno, ba, gure ama, izeba, amonek, ez? Kontzeptualizatu zutenean, ba, kontzeptualizatu zuten hiru zapalkuntzen gaia, ez? Eta horregatik nazioa ere erdian jartzen genuen, ez? Guk ere arraza irakurri izan dugu, baina egia dana da bizi bere horretan bizitzeko modu desberdinak izan ditugula, ez? Eta horregatik hizkuntzarena ere erdian jarri izan dugu. Baina intersekzionalitateak erakutsi diguna izan da zapalkuntza anitz horiek ertz asko dituztela. Eta ikasi diguna da gure desadostasun eta adostasunetatik abiatzen. Eta hori berriz galdetuko nuke, ea zein eragile da gaur egun kapaza, ea zein eragile duen gaitasuna, adostasun horietatik abiatzen desadostasunak ere aintzat hartuta. Eta nik uste dut, berriz ere esan, Euskal Herriko mugimendu feminista dela. Euskal Herriko mugimendu feministak azken urteotan izugarrizko gaitasuna izan du askotariko subjektuak biltzeko. Bai? Eta adostasun eta desadostasun horietatik abiatuta, agian aliantzak edo zubiak eraikitzeko. Eta nik uste dut, zentzu hortan, beste eragileek zer ikasia izango dute. Gaur goiztean, WhatsApp talde bat, bueno, Telegram talde bat daukagu, eta gizon bati, esplikatzen saiatu gara, atzo, dekolonialitateko mailan gertatu zena. Eta, bueno, gizon horren txapa guztiaren ondoren, ez da gizorraitu lertu duen, esan diogu, bueno, bideoa egongo da, lasai, ikusiko duzu. Eta azkenean gizon horrek esan digu. Bueno, ba, agian, mugimendu feminista izango da, giltza emango diguna, arrazializatutako pertsonak, edo migrazioaren gaian, nola jardun beharko dugun, hala, praktika ere bai, baina teoria ere bai, errelatoa, emango diguna. Agian, Euskal Herriko mugimendu feminista izango da. Eta nik, komentzituta nago, gu ere, hortan ere, izango garela irakasgai. Baikorra eman digu Jone, gai izango te gara metabolizatzeko. Nik badakit Lolita ere atzo egon zela maien guru horretan eta minez bizi izan zuela gertatutakoa eta hainbat adierazten edo iritzi eta uste dut interesgarri izango dela jakitea zure ikuspuntua. Bueno, lo interesante es que estuve ahí, estuve abajo. Con harto neguen, dirían las hermanas Mapuche.
lo viví abajo y sí quiero vamos a seguir debatiendo. Miren, en mi pueblo se debate muchísimo, o sea, hay que aprender también a debatir. Yo creo que una de las grandes lecciones que yo me llevo de este encuentro, para mí plurinacional, antipatriarcal y anticapitalista y anti todo lo que venga en contra de nuestra vida, lo viví con toda sinceridad. Yo les quiero hablar primero de pacto para que luego podamos debatir, porque si no realmente se ve como muy personalizado, muy así de que muy simplista. Allá pactamos con el fueguito y pactamos con la sangre. Y cuando nosotras, las feministas comunitarias, antipatriarcales, antirracistas y antineoliberales, pactamos con el fueguito y echamos nuestra sangre y que decimos, la sangre que vibra en mi ser es la sangre que vibra en la sangre de la madre tierra. Es un pacto profundo de vida. Entonces no estamos con ambigüedad por lo que viví ayer. Eso quiere decir que cualquier forma, cualquier modo, cualquier método trasciende lo pactado. Y yo ya dije lo pactado. Entonces no nos crean indias brutas, ni indias ignorantes, ni indias para el folclor, que no lo somos. De eso no tenemos nada. Ni quede la menor duda de eso. Pero sí pactamos. Eso sí, pactamos. Y pactamos por la vida. Y pactamos en la red de la vida, que trasciende fronteras. Va más allá. Va más allá de la soberanía de una nación. Va de la defensa territorial de la vida, de este ser, de este cuerpo territorio, en primera persona. Y lo decimos así. Entonces, ¿por qué? Porque llevamos a la asamblea lo que siempre decimos, llevar a una asamblea de pueblo, en donde se dice en pueblo de patriarcado occidental, luego el patriarcado original ancestral, se cogen entre ellos, no sé cómo se diría aquí, pero en fin, que es jodido, jodido, jodido. O sea, estamos hablando de territorios que están realmente hostiles. Cualquier cuestión que se nos vaya de mano significa también la vida. Eso. Entonces, ¿cómo yo lo...? Porque nosotras tejemos y entretejemos. Tejer es esto. Cuando se habla de empoderar nosotras también, va a seguir el debate. Es que estoy bueno, por eso vine. Por favor, o sea, si no hay debate, madre mía, me vengo, le voy a aplaudir a una payasita. Payasitas son lindas también, que nos trae payasita feminista, bienvenida sea. Pero bueno, me voy a cualquier lado, pues. O sea, pero aquí hay debate. Entonces, cuando pactamos así, cualquier cuestión. Lo que vi ayer, entonces, nosotras sí trascendemos la red de la vida, y hablamos de la red de la vida, hablamos de lo que tejemos y entretejemos. Por eso hoy, por ejemplo, uno de los debates que traigo aquí, nosotras no hablamos de empoderamiento, por favor. Si ustedes lo hablan aquí, respetamos su forma, tienen su concepto, pero eso no lo hablamos en Aviala, porque eso saben cómo llegó. Te vamos a empoderar, género. Género, llegó como género o mujeres en desarrollo, el GED o el MED. Por eso le digo, no soy ninguna india bruta. Si hablo tan sencillo, o sea, les puedo hablar de forma... Porque me dicen, la intelectual, y a mí me llevan como la testimoniante. Siempre me llevan hacia los discursos, pero bueno. Eso es otro rollo de un debate. Yo el racismo lo vivo todos los días, en la calle. Que me entro en un lugar y piensan que voy a robar. Que entro al baño y el baño estaba asqueroso, piensan que yo dejé el baño asqueroso. Y fue X persona que le gusta dejar el baño asqueroso. Que si huele mal en el bus, que piensan que yo fui la que soy la que huele mal. Que si se perdió algo aquí, que a mí me echan la culpa porque se perdió. O sea, le sigo pudiendo. Por eso es que no me quedé en Euskal Herria. Yo amo la cosmovisión porque la estoy conociendo un poco, porque ni me la dicen. Hablan en Euskal Herria, euskera, pero no me dicen su cosmovisión. Yo quiero conocer su cosmovisión, pero no me quedo porque dije públicamente que aquí están las entrañas del racismo.
eso yo lo vivo aquí. Entonces hay que interpelarnos con amor, pero hay que interpelarnos. Yo lo que vi, entonces, pero se sabe que dentro de nuestros feminismos hay pactos. Y esos pactos tienen que mantenerse, abrazarlos. Este tejido, por eso no hablamos de empoderamiento, lo que les digo, porque empoderar era que llegaban las expertas blancas de género, porque ni le llamaban feministas, llegan todavía a Guatemala, vayan a verlas y dicen género, no hablan de feminismo. Nosotras ya hablamos de feminismo, de género, y luego dicen, las vamos a empoderar, enseñarles a coser o hacer pasteles. Eso es empoderar. ¿Cómo quieren que yo abrace esa palabra si eso es llegar a cocinar? Les vamos a enseñar a cocinar. Madre mía. Pero bueno, entonces, no hablamos de poder, pero sí hablamos, no hablo de empoderar, pero sí de poder. Y hablamos de poder feminista, territorial, comunitario y de pueblo. O sea, el patriarcado o los patriarcados, aquí les voy a contar un secreto que ya hemos visto por ahí. A lo que más le tienen miedo es a que el pueblo abrace o abracemos los feminismos. A eso le tienen miedo el patriarcado y el neoliberalismo. Nos tienen mucho miedo. Por eso es lo que está pasando en Chile. Ya les voy a dar los datos de lo que, a cómo están asesinando a feministas. Entonces, hablamos de poder y ese ayer lo que yo vi es que realmente hay que cuestionar los modos también. Yo veía en la mañana cuando yo pasé, no sé qué, y dije, uchipetí, que no, todo el mundo aplaudiendo. Yo, no sé qué. Cuando las hermanas en la mesa, les hermanes, estaban hablando y a los aplausos bajaban, símbolo, algo estaba pasando. Y lo dijeron. Entonces, ¿cómo vamos a entretejer si cuando hablamos de que haz lo posible, esta es nuestra, está en nuestras manos? La soberanía, ni se podía aplaudir algo que aunque les estaba cuestionando, se estaban interpelando o se estaban sintiendo incómodas. Si se estaban sintiendo incómodos, algo estaba pasando de privilegios, algo estaba pasando en supremacías, en intelectualidades, en academicistas. Aplaudamos con amor y nos acuerpamos y debatimos. Pero vi unas caras. Entonces, los modos. Aquí después cuando salgamos van a ver un modo que les hice acá lindo, que es lo de soberanía en mi pueblo, y solo véanlo y van a ver que está tejido lindo. Entonces, ¿qué decimos? Entretejamos feminismos. Por supuesto que hay clasismos, por supuesto que hay racismos, por supuesto que yo los digo porque los he vivido en las casas. Yo lo que decía, bromeando, llego con una hermanita tan linda, blanca, pero académica. Dice, ay, saber si te quedas en la cama de mi hija, como que yo tuviera sarna, como yo, que yo tuviera piojos, como que yo... Todo lo que se vive, óiganos, solo escúchenos, véannos. Cuando hablamos de Abiyala, hablamos de la sangre que corre libre. No hablamos de América, pero se sigue hablando de América. Así. Porque ¿quién dijo Abiyala? Esa india bruta, entonces a ver de qué está hablando. Ah, pero yo sigo, digo agur. Entonces, eso entretejamos. Entonces, cierro con decir poder. ¿Qué es poder para nosotras? Es lo que dice el pueblo mapuche, harto nehuen. Es la fuerza interna propia que primero nos cuestionamos para sacar al opresor que llevamos adentro y luego ubicar al opresor que está ahí, que va a estar siempre, y tener ese cuidado para tejer la red de la vida del utzkaslemal, del buen vivir. No hablamos solo de sectorismos, o sea, que esté bien salud, que esté bien educación, porque la soberanía sectorial está sostenida sobre nuestros territorios y estos territorios tienen que ver con la tierra y tienen que ver también con territorialidad. Entonces hablamos en la red de la vida, en el utzkaslemal, que no puede sostener
una soberanía alimentaria cuando yo estoy jodida y yo le llevo esa soberanía alimentaria. O sea, ¿quién trae los aguacates aquí? ¿Me explico? Harto negüen. Aipatzen zigun Lolitak zapaltzaia, patriarkatua, beldurra degun patriarkatu hori. Ikusten ari gera, hala ere, badagoela herritarren eskubideak mugatzera datorren kontrareforma antidemokratiko bat. Ez? Patriarkatu hori ziurenik beldurrez oldartzen ari dela, hori ere ikusten ari gara. Eta zentzu horretan herritarrok gure eskubideen defentsan bat egitea, ba inoiz baino garrantzitsuagoa dela iruditzen zaigu. Eta zentzu horretan nahiko genuke pentsatu ere nolako aliantzak artikulatu beharko genituzken feminismotik, ba aurre egiteko indar hoiei. Amalur, zure mantsa. Entzutena. Bai. Bai. Bai, bai. Bai. Bueno, gure eskurentzako herritarron aliantzak. Bueno, herritarron arteko aliantzak, ez? Gaur egun argi eta garbi ikusten dugu, bueno, urteetan ikusi dugu Euskal Herrian eta bueno, ikusten ari gara, ez? Azken hilabete hauetan, ba bizi dugun oldarraldi antidemokratiko honek, ba nolabait estatua bera zapaltzen gaituen estatua bera ere deseroso, ez diratik aipatzen zuen ideia, deseroso sentitzen dela edo eragiten ari dela, eta bereziki ba, azken hilabete honetan ikusten ere gea, ez, oldarraldi antidemokratiko horren ispilo egiten duten epai batzuk agertzen ari dira, ez, eta zentzu hortan gure eskutikan herritarron arteko aliantzak eraikitzea gure oinarrizko eskubide eta askatasunak defendatzeko guretzako oinarrizko ideia da eta beharrezkoa da konfiantza harremanak gure artean eraikitzea, ez, leheno solasaldi hasi baino lehenago, ez, aipatzen gure artean komentatzen ari ginen, gure eskun fase berri honetan eraikitzen ari ginen eragile desberdinen arteko aliantzak, ez, eta harremanak modu desberdin batean, modu horizontal batean, modu orekatu batean eraikitzea politika egitea ere bada, konfiantzazko harremanak oinarrizkoa direlako guk, bueno, politika ulertzen dugun moduan eraikitzeko, ez, politika modu transversalago batean eraikitzeko. Fasi berri honetan aipatu eta eragile desberdin arteko aliantzak eraikitzen ari gea, baina guretzako oso garrantzitsua izan da ere gure eskuren urteetan herrietan, herri galdeketan bidez, egindako lan hori. Zen, bai, markatu. Bai. Aipatzen nuen herri galdeketan prozesuak, ez? Azkenean, bueno, mediatikoki hor gelditzen den posoa edo badirudi diala prozesu batzuk non ariketa demokratiko huts batez, bozkak pilatzen ariketa bat egiten den, baino izan dira herri zerri egindako alduntze prozesuak, oain alduntze hitza bere erabiltzea. erabakitzeko gaitasuna dugun botere hortaz jabetzeko prozesu batzuk izan dira, herri zerri egin ditugunak. Urtebeteko prozesuak izan dira, eztabaidaz beteta adostasunak bilatzeko ariketak egin dira, deliberazioz jositako prozesuak egin dira, pentsamendu desberdinen arteko pertsonen artean, ez? Eta, bueno, guretzako fase berri honetan sartzeko
oso garrantzitsu bat utzi dute herri galdeketa guzti horiek, eta fase berri honetan eman nahi izan dugu jauzi bat, ba, herritarron artean egin ditugun sare horiek eta eraiki ditugun sare horiek ba, oso garrantzitsu iruditzen zitzaigun eta momentua zala ere eragileen arteko aliantza batzuk sortzeko burujabetzara bide hortan, ez? Lehen aipatzen genuen helburua da, bakoitzak bere bide propioari eustea, baino aldi berean elkartzen gaituzten puntu horietan bide amankomun bat eraikitzea, ez? Honetan sinisten dugulako herri hontako oinarri sozial zabal batek benetan gure burujabeak izan nahi dugula, ez? Gure buruak autogobernatu nahi ditugula bai maila individualean baita maila kolektiboan ere. Horretan ari gera eta Juleri emango diot hitza orain, kaleratu berri duzuen EAEko demokrazia patriarkala ikerlanean, beste gai askoren artean. Aztertu duzuelako emakumeen parte hartzea espazio publiko politikoetan nolakoa den, eta alternatibak ere aztertu dituzuen patriarkatuaren kontrako estrategiak eta antolaketa politikoa. Horregatik, erabakitzeko eskubideaz ari garen ez, erabakitzeaz, buru jabetzaz, garrantzitsua iruditzen zait, planteatzea, nola antolatu beharko genuken botere publikoa eta botere politikoa erabakiak era despatriarkalizatu batean hartzeko, eta benetan emakumeak izan daitezen gobernatzen dagoenak. Josen, no? Zerraldean, nagesa? Bale, a ber, bai? Bale, orduan. A ber, bueno, hasteko eta jasota pixkat esandako aurretik, guk ikerlan horretan, eta, bueno, etekin ditugun gauzetan, nire taldeak bi bak inok ez du ezagutzen ez duena, kertzer eta rotxaldan eukagu, aztea eta gehiago garatuko dugu, esan ez den borari gabe gaude, bale? Orduan, guztiz ados nago gaur egun, patriarkatu kapitalistaren helburua dala herriak privatizatzea, herriak desagertarazteko. Ze herriak dira gaur egun patriarkatu neoliberalari aurre egin diezaioketen komunitate bakarrak, herriak. Beste guztia dira korporazioak, lobiak, interestaldeak eta abar, bai? Eta orduan herriak privatizatzeko daude lurraldea privatizatzen, energia privatizatzen, alegia herri batek ongizatea izateko behar dituen gauza guztiak privatizatzen, esku pribatuetan uzten. Ez? Eta hor kokatu behar dugu ere gure burujabetzaren aldeko borroka, ez? Eta gure borroka antikapitalista, antiarrazista eta antipatriarkala. Hor bi proposamen orokor egiten ditugu, bat da gaur eta hemen privatizazio horri aurre egin behar diogu publifikazioaren bidez, baina guk pentsatu behar dugu zer den publikotasuna, berriro ere, guk, ez hartu liberalismoak esan duena, hau da publikoa, hau da pribatua, eta hortikan ez, guk definitu behar dugu zer den publikotasuna, eta gainera publikotasunaren kontzeptuaren barruan azpi kontzeptua jarri, komunitarioa, autogestionatua, kogestionatutako espazioak, alegia, ez, hori pixkat konplexutasun hori jarri, orduan publifikazio, prozesua behar dugu, eta noski despatriarkalizazio prozesua. Despatriarkalizazio prozesu horretan, antikapitalista geran ez, eta antiarrazistak, bi mekanismo daude, bi, ez, edo azpi prozesu esango genuke. Bat izango litzateke desmerkantilizazioa, osea, despatriarkalizazioa abiatzeko desmerkantilizazioa behar dugu, hau da, desfinantzializazioa eta abar, hau da, borroka antikapitalista, eta desfamiliarizazioa, beste izen bat ere erabilezakegu, eh? Baina, desfamiliarizazioa da azken finean emakumeek ez izatea gizonen baliabideen dependiente, baliabideekiko dependiente, bai, ze patriarkatuetan hori da gertatzen dena, ezta? Orduan, desmerkantilizazioa eta desfamiliarizazioa jarri behar dugu abian despatriarkalizazio antikapitalista hori aurrera eramateko. Eta orduan, guk hor egiten ditugu, bueno, amaieran, proposamen zehatz batzuk, ezta? Orain esango dizkizuet. Baina hor, beti presente eduki behar duguna berriro ere, botereaz ari dira. Ez eta, hemen, esan dut eta lolitak esan du, botereaz ari dira. Gizonen eta emakumeen, eta por supuesto arrazen, klaseen, arteko diferentzia, botere diferentzia da. Da, botere diferentzia da.
Orduan horretarako behar dugu boterea ere, berriro ere, aztertu ze botere desberdin daude. Ez botere ekonomikoa, botere soziala, botere kulturala, botere simbolikoa, bai, guzti hori ere azpiataletan jarri, berriro ere estrategia politikoietan nahasmena ez dukitzeko, bai, hau argi ukitzeko ze boterei buruz ari dean eta nola eragiten duen. Nola eragiten duen, bale, botere ekonomikoa, adibidez, gaur egun daukaguna, ez? Gizon eta emakumeen artean soldata arrakala, errenta desberdintasuna guzti hori, ez? Botere ekonomiko desberdina, zer erlazio daukan botere sozial ezberdinarekin, zergati daukagun emakumeek botere simboliko gutxiago, hau da prestigio gutxiago, gure ahotsak, gure guk egiten ditugun gauza guztiek balio gutxiago, zer nola erlazten atzen da kapital edo botere kulturalarekin, eta abar, bai, guzti hori berriro ere organikoa delako patriarkatua eta kapitalismoa. Eta orduan, bai, begira da, ze hori euki behar dugu. Eta orduan, bost proposamen zehatz. Zehatz, osea, orokor, baina zehatz, zesan adetonekin. Ez dire, ez detela esan orain, ze proposamen dauzkagu adibidez lan ordainduan, ez? Berdintasuna lortzeko edo lan ez ordainduan, baizik eta direla orokorragoak, mai gainean jarriko duguna. Orduan, lehenengo proposamena, botere publikoarekin eta publifikazio horrekin erlazionatuta eta despatriarkalizazio horrekin eta beraz burujabe izateko nola antolatu behar dugu gure lurraldea. Bai, gure lurraldea. Lehenik eta behin, guk proposatzen ditugu konstituzio federal feministak. Hau da, konstituzionalizazio federalak. Federalismoaren ideologiatik, ez dut esplikatu, baina horrek esan nahi du, boterearen deszentralizazioa konstituzionalizatu behar dela eta instituzionalizatu behar dela. Berriro ere, instituzionalizazioa guk definituta. Ez liberalismotik datorren instituzioaren kontzeptua. Bai, honek esan nahi du, gauza askoren artean adibidez, lurraldeka konstituzionalizatu behar dela boterea. Eta lurralde ez ari deanean sartu beharko genuke beste gobernu maila bat, auzo elkarteak. Osea, ez udaletatik hasi, eta gero lurraldeetara, lurralde federatuetara, eta gero nazio maila, eta gero estatu maila, baizik eta hor behan sartu behar dugu beste gobernu maila bat, gobernatu lehen esan dut, buru jabizateko, eta da auzoetan instituzionalizatu behar direla auzo elkarte edo auzo sindikaturak. Sindikatuak, zergatik, denok bizidialako auzoren batean. Denok ez daukagu lana. Beraz, lantokietan, bueno, batzutan antolatu daitezke gauza, baina auzo batean denok bizigera. Eta orduan, bizitza erdigunean jarri nahi dugunez, auzoetatik hasi behar gara, botere guzti hau konstituzionalizatzen eta esango genuke hartzen burujabe izateko. Bigarren proposamena, alegia auzo elkarteak sartzeaz gain, bigarren proposamena erlazionatuta dagoela zaintza eta lanarekin, bai, bizitza erdigunean jartzeko eta burujabea izateko, eta horrek guk proposatzen dugu zaintza izan behar duela nahitaezkoa eta txandakakoa. Despatriarkalizazio prozesu honetan abiadura hartzeko, bale? Ez gaude gure utopia hitz egiten, baizik eta nola egin bide hau. Orduan, zaintza izan behar du nahitaezkoa, obligatorio, koerzion, ze asko ez dute zaindunak. Eta gero, bestetik, lana, desmerkantilizazio horretan eta desfamiliarizazio horretan abiatzeko ezingo du eduki balio gehiago lan ordainduak, lan ez ordainduak baino. Bai, horretarako berriro mekanismo asko daude, edo jarriko ditugu martxan, eta abar, neutralizatzekoan zuzen ere, orain daukagun desberdintasun hori lan ordainduaren eta lan ez ordainduaren artean. Zergatik, lan ordainduak sortzen duelako kapital ekonomikoa, kapital simbolikoa, kapital soziala, kapital kulturala. Eta lan ez ordainduak ez beste sortzen. Eta hori da emakumeek egiten duguna, reprodukzio soziala eta alegia bizitza posible eta bizigarria egiten duen guzti horrek ez dauka baliorik, ez dauka kapital simbolikorik eta ez du sortzen kapital ekonomiko eta soziala. Bale, bueno, ez hartuko hor gain balioan eta abar, baina, bai, banoa, irugarren proposamena izango litzateke, badakit hemen ere izen aldatu behar degula, adostuko dugu, konsoziazionismoa. Horroroso, bai. Ke dijo? Nik, bai, nik hartu dez, egia politikan erabiltzen da izen hau, adibidez, kurduek egin dutena jartzeko, adibidez, kurduek egin dituzte, ba hori, ba, botere egune guztietan gizan bat eta emakumeak. Osa, honek zesan nahi du, lehen dakari bat egon balima gizona, emakumea ere. Eta ministeritza guztiak izango dira da dobleak, eta inkluso irukoitzak, edo laukoitzak, bai, ze hor ardatz gehiago daude. Baina, vamos, gizon badagoen leku guztietan minimo emakume bat egon godela. Hori hasteko. Baina berri bere, gaina hau nahitaezkoa, osa, botere hauki behar dugu, hau nahitaezkoa izan dabil, ala beharrezkoa. Bai, zer estela, akabo.
Eta hori berriro, botere gune guztietan konsoziazionismoa. Bai? Botere gune guztietan. Eta gero, bale, azkenik... Ba, osa, me van a matar, barkatu. Bale. Horeka mantentzen, azkertasuna eta... ¿Quién te va a matar? Las traductoras. Las traductoras. Pero bueno, me van a matar. Sí, porque no entendí lo que... ¡Aupa, aupa! Pero... Yo la voy a ayudar. Vale, eta bukatzeko ya saben, laugarren proposamena da beto eskubidea emakumeentzako. Gaur egun betoa gizonek daukate eta patronalak. Betoa egon badago, salda badago, betoa ere. ez da guk bat batean orain gatozela betoa exigitzen, eske betoa egon badago. Eta betoa gizonek daukate. Eta boteregune askotan patronalak, bai? Beraz, betoa emakumeek eta beraz langileek, ze emakumeen 195 den langilea da, bai? Orduan, eduki behar dugu boto eskubidea eta boto gaitasuna. Osea, eskubidea ez dela geratzen ja liberalismoan de, ai, eskubidea daukagu, ez, gaitasuna. Guk eskubideekin oso ondo erakutziko eskubidea eta abar, baina nahi duguna da gaitasuna. Gaitasuna, bai? Ze gaitasunak sortzen du gero eskubidea, berez. Ez eta hau, zuzen bide karreran igual ez darroa. Baina, bai, orduan, hor berriro ere, betoan nahi ditugu, eta orduan, hori horrez esan nahi du, horrek esan nahi du, biltzar desberdinak sortu behar direla. Alegia, auzo biltzar horietan, ez, edo sindikatu horiek, betoa izan behar dute gai askoren inguruan. Bai, eta gobernu maila guztietan eman behar da hori. Baina baita ere sindikatu barruetan. Osa, hor emakumeak sortu behar dituzte gune auto antolatuak beto alortzeko gai batzuren gainean. Alderdi politikoak ere, ari naiz gune mistoetaz. Gune mistoetan emakumeek betoa eduki behar dute. Bai? Berdin du eskolaz ari gehan lantokiaz, enpresa, unibertsitatea, edonon emakumeek lortu behar dute. Beraien antolakuntza, barne antolakuntzaren bidez, betoa lortzea gai batzuen inguruan. Eta noski, inkluso familian, kuadrilan, leko guztietan. Bai? Zergatik hori delako azkenan boterea gorpuztea. Eta hori delako ematen diguna burujabetza alegia. Guk gobernatu nahi dugu dena. Kuadrilatik hasi eta bai, nazio eta estatura arte eta mundua. Orduan, eskala guzti horretan behetik garatu behar da burujabetza edo gobernatzeko ahalmen hau. Eta hori egiten da hainbat zehat tartean betoaren bidez. Oso argi utzi duzu, burujabetzarako bidea edo burujabetzarako prozesuak ez direla egun batetik besterakoak, prozesuak izango direla, feministak izan beharko direla. Aurretik Amalurrek aipatu du erreferendumaren aldeko herri ekimen bat martxan jartzen ari dela gure esku. Ez da erreferendum hutsa lortzeko ekimen bat, hori ere prozesu bat da, konplexuagoa da, ez? Erreferendumetik harago ere beste estenatoki batera iristea edo bilatzen du eta bueno, atzera bueltarik gabeko prozesu bat martxan jarri nahi du. Azalduko dugu zu Bai, gaina leheno esan dut aprobetxatuko nuela ere momenturen batean. Beraz, eskerrik asko irati, aukera matea batikan. Erreferenduman aldeko herri ekimena... Zagit. Mikrofonakin. Bueno, guk erreferendumaz hitz egiten dugunean, guk ez dugu, bueno, leheno esan dut, ez guretzako antolatutako herri zerri antolatutako herri galeketak ere ez direla izan bakarrik bozka pilatzeko ariketa demokratiko huts bat, baizik eta prozesu baten moduan ulertzen dugu, ez? Benetan, guretzako ariketa demokratiko horrek behar du deliberazioa, behar du behar ditu kontsentsuak, behar ditu eztabaida publiko publikorako guneak eta espazioak eta osnarketarako espazioak zabaldu. Bestela, guretzako, bueno, azkenean bilakatzen da referenduma ez baldin badugu modu hortan lantzen eta ez baldin badugu modu hortan ulertzen, bilakatzen da ba, berriro ere eliteen eskuetan gelditzen da beste tresna demokratikoa ez dut esango, baina beste tresna bat. Ez, eliteen eskuetan bakarrik gelditzen dana eta azkenean birproduzitzen duena
ez, jarraitzen duena birproduzitzen, guk bai herri bezala, bai maila individualean, bai maila kolektiboan, bizi ditugun zapalkuntza guztiak, ez? Orduan, guretzako behar beharrezkoa da, erreferenduma hitz egiten dagunean, ez dugu erreferendum bakarra hitz egiten ere, baizik eta erreferendum anitzetaz hitz egiten dugu, leno esan dut, guretzako burujabetzaz hitz egitea dela, gai guztien inguruan erabakitzea, ez? Erabakitzeko gaitasun hori dugula sinistea, eta ez? Bueno, gure guk eskubia badaukagula sinistea eta horretarako tresna batzuk behar ditugula, ez? Eta horregatikan fase berri honetan erreferendumaz hitz egin nahi dugu, baino tresna demokratiko bezala, ez? Deliberazioaren eskutikan eraikitzen den prozesu baten modura ulertzen dugu guk erreferenduma eta erreferendum anitzetaz hitz egiten dugu, bai, lurraldetasun anistasunari begira, baita gai eta sektore anistasunari begira ere, ez? Leno esan dut ere, gu konbentzituta gaude, geroz eta gehiago gehala eta oinarri sozial zabal batek, herri honetako oinarri sozial zabal batek gure erabaki propioak hartu nahi ditugula, burujabeak izan nahi degula, eta horre hori islatzera dator erreferendumaren aldeko herri ekimena. Hau da, ikasturte honi begira lantzen ari gehan ekimen bat da, hilabete bateko mobilizazio aldi bat izango lukeen aurrengo ikasturteari begira, eta izan nahi duena da, oinarri sozial zabal hori islatuko duen mobilizazio aldi bat. Sinadura, bilketa, masibo eta kolektibo bat oinarri bezala izango duena, argi eta garbi, ez, bide instituzional bat garatu nahi duena, baino agenda politiko eta sozial bat markatu nahi duena. Hau da, inflexio puntu bat suposatuko duena burujabetza prozesu hortan eta burujabetza bide hortan, ez? Mobilizazio aldi hori, ez da bakarrik, ez gaude bakarrik mobilizazio horri begira, baizik eta izango dituzken edukiak, ez? Eta eduki guztiak eta diskurtso guztiak eragile anitzen artean saiatzen ari gea hori lantzen. Lehen osan detela nahi dugu izatea denon artean eraikiko dugun bide bat, denona izango den bide bat, eta bakoitzak aukera izan dadila ere bere bide propioari, bakoitzak, osea, inor bere bide propioa alde batera utzi gabe. Primera, laizzer bazkaltzera joan beharko gera, orduan, bueno, parte txiki bat zabalduko dugu, ba, nahi badezue galderaren bat egiteko. Betoa. Bai. Adibide praktiko bajar. Vale. Yo también lo voy a explicar. Bien, muy bien. Vale, pero dale tú. Vale, va. Vale, betoa esan nahi du adibidez. Adibide praktiko bat jarriko dugu publiko egin dalako adibidez EH Bildu mai feminista bat osatu zen, ez? Eta orduan, mai feminista horrek zenbat gaien inguruan eskatu du azken hitza mai horretan adosten dena izan da bila. Hori da betoa. Vale, así, plan simple. No. Yeah. Bueno, y en mi pueblo, que ya lo hemos utilizado mucho y nos funciona muy bien, te invito a que puedas ver las consultas que hemos hecho parando 32 licencias mineras solo en mi pueblo, en Guatemala, 300, más de 350. Pero es, en resumen, la capacidad de poder decidir y opinar sobre decir sí o decir no. Lo que pasa es que allá Naciones Unidas quiere implementar con lo del Banco Mundial y todo lo demás que puedes decir cómo lo pueden hacer, pero no tienes el derecho de decir sí o decir no. Allá decimos tenemos derecho a decir sí o decir no. Lo decimos, por ejemplo, con la minería. Decimos no a la minería y es porque esa es la decisión, no que regalías, no que entonces otro modelo, no es no y punto. Ese es el derecho a veto.
allá, no sé acá, pero igual les podemos orientar. Pero también acá, se los traigo a este territorio, porque es muy importante si hablamos del derecho de veto desde los feminismos. Es un tejido muy fino, muy delicado y muy consciente y muy bueno, y ahí nos podemos entender. Decir el derecho a veto aquí, entonces estaría opinando de preguntarles qué derecho a veto tienen las hermanas, las compas migrantes en este territorio. ¿Cuál es el derecho a veto de decir sí o decir no? ¿Cómo es el modelo de vida en este territorio de las expresiones feministas migrantes? Por eso es que, no sé si ustedes se enteraron del encuentro plurinacional, allá vamos un poquito avanzadas, ya hablamos de encuentro plurinacional y con las disidencias sexuales en Argentina, y ahí planteábamos que en esos territorios queremos un tipo de modelo de feminismos y queremos esas expresiones plurales y diversas. Porque, por ejemplo, las más jodidas en Argentina, y no nos había un debate, por eso yo vengo de debates, me encanta. Porque allá había un problemón con la nación-estado, que nosotros hablamos sin estado. Por eso es que nos encontramos con las kurdas, por eso es que nos encontramos también con las saharauis, porque hablamos sin estado, hablamos de red de la vida. O sea, trascendemos esto. ¿Por qué? Porque la ley aquí también impone. Yo veo que no hacen nada aquí. Les digo, podemos ir, no, es que ahí no puedes encender fueguito. ¿Pero quién te lo dice? Yo quiero mi fueguito y lo quiero ahí. No, es que aquí es un parque protector, protegido. Pero si quien protege el parque es el fueguito que yo voy a cuidar ahí, que es la madre tierra, la energía. Nada que ver, o sea, no se puede, porque la ley está en ustedes. O sea, créanse que es posible quitar la constitución política de este pinche Estado español. Cuando ustedes se lo crean, van a lograrlo. Entonces, eso es el derecho a veto. Pero ahí viene la interpelación. ¿Qué derecho a veto? ¿Qué derecho a veto? O sea, decir sí o decir no, porque lo decimos en nuestro cuerpo. Por eso es que nosotras nos planteamos decir y plantear que conocer el clítoris es políticamente estratégico y lo decimos en las asambleas populares y de pueblos allá en mi pueblo. Que a mí no me van a enseñar de cómo hablar del clítoris. Entonces, porque en nuestras agendas, el problema es que en las agendas feministas, en los pueblos y los territorios, los estados, llámese como puchica se le llame, le ponen, lo postergan. Todos nos lo postergan y también generan conflicto porque no está en la constitución. Cuando le hablamos de la constitución maya, ¿qué es eso? Ni lo saben, pero ahí están nuestros feminismos. Cuando hablamos de las feministas ancestrales, nos dicen, pero ¿dónde está escrito? ¿En qué libro? En mi ser, en mi sangre, ahí está escrito. En estas tetas, digo yo siempre. Entonces, por favor, recomendaciones para lo del veto, es que me llamó mucho la atención de tu pregunta y gracias. Aquí hay que ver las hermanas, por ejemplo, las que trabajan en casa. ¿Ellas han decidido trabajar en casa o qué puchica pasa aquí? ¿Qué? Porque los cuidados, sí, muy lindos los cuidados. Ajá, pero ¿quiénes hacen los cuidados? ¿Quiénes están siendo golpeadas? Hay violencia en las casas. Y yo he sido testiga, yo soy defensora, y me los están diciendo, violencia en las casas. Pero hay, por ejemplo, hermanas, Mary es una, está acá, que ha estudiado, o sea, sí, doctorado, y ella no puede ejercer. Es muy lindo trabajar en casa también, pero cuando alguien toma el derecho a decidir trabajar en casa, si me encanta trabajar en casa, bueno, pero si no quiero trabajar en casa, no me obliguen a trabajar en casa. Generemos otras relaciones, no esas relaciones de poder jodidas. Por favor. Y pues, beste galderaren bat, azken galdera bat egiteko tartea daukagu. Bueno, orduan hemen txutziko dugu. Eskerrak emango dizkizuet bene benetan bihotzez Lolita. Solo, yo, disculpe. Un minuto de mencho, por favor. Por favor, quiero que por favor
les pido que rompamos el cerco mediático para todo lo que está pasando en Avialala. Hay un cerco mediático en Europa por sus putos pinches, de esas palabras, pero en fin, e intereses neoliberales allá y nos están matando. Solo quiero dar los datos de Chile, de lo que está pasando en Chile, que aquí, si hay unos feminismos en donde nos entretejemos, nos acuerpamos y generamos lo que aquí ustedes les dicen, sin feminismo no hay soberanía, aquí lo quiero ver. Miren, denuncien esto, 18 querellas contra el Estado mal llamado chileno por violencia sexual, 63 casos de vejación, 412 niñas y niños detenidos y detenidas, 172 pérdidas oculares. ¿Saben qué es cuando nos tiran bombas lacrimógenas y nos quedamos? Más de 100 personas desaparecidas, no son dos, ayer nos daban un dato aquí, no son dos, son más de 100 personas desaparecidas, más de 13 son mujeres, 22 muertos oficiales, que Naciones Unidas no nos está dando datos oficiales. El silencio de Europa nos está matando también. Ezagutzeko. Eskerrik asko informazioa eman izanagatik. Uste dut, saio hasi baino argiago daukago da lanik bintzat feminismorik gabe burujabetzarik ez dagoela. Asko daukagula egiteko, pila bat, eta gizartea eraldatzeko indar handiena guk daukagula. Beraz, egin dezagun bidea.